Frantziar estatuan bezala iparraldean ere haurtzainak eta haurtzaindegietako langileak karrikara atera dira harrerarako dituzten lan baldintzak salatzeko. CFDT, CGT eta LAB sindikatuek Baionako herriko etxearen aintzinean antolatu duten mobilizazioan parte hartu dute eta elkarretaratzea baliatu dute ere Barnier lehen ministroak 2025erako iragarri duen aurrekontua deitoratzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok ikusten duzuen bezala 10 pertsona elkartu dira Baionako herriko etxearen aintzinean. Gaurko saioan Alki enpresa ere aipatuko dugu eta Jean-Louis Irazoki ere diseinatzailearekin egongo gara. Ongi etorri iparraldearen orenera. Urtarrilean iraganen dira departamentuko laborantza ganberako hauteskundeak. 6 urtero egiten diren bozak hauteskunde profesionalak. FDSA izan ohi da garaile izan ere, ELB sindikatak Ipar Euskal Herriko laborariak soilik ditu barnean. Hala ere itxaropentsu daude Euskal Herriko zatian garaile izateko eta 20 kideko zerrenda aurkeztu dute. Berri guzitik dina gira, sail guzietakoak gira, bai hasliak, bai baratze zainak, bai zereala egileak denetarik bada. ELBek nahi baitu erakutsi eskolegian laborantza dibertsitatezkoa dela, laborantza saila handia da, ekoizpen anitz bada. Nahi ditugu 3 lema aintzinat eman, importantak zauzkigunak, lehenik da laborarien lantxaria, hor gai nagusi bat bada, diela urtia mobilizazio hainitz izan ziren gai horren ingurian, ez da deus ahantzatu, eta hori lehen mailako gaia da. Nahi ditugu ere aipatu etxalde transmisioak, hor ere baita problema bat gaur egun, hainitz etxalde segidari gabe dira eta laborantzak segitzeko behar ditugu gazteak laborantzan. Eta azken gaia da elkartasuna, hori pixkat gure ADN-an baita aspaldidanik elben eta elkartasunarekin ere errepostu batzuek hartzen aldira laborariak, ba administrazioniaren parean, ba norbait zailtasunean delarik. Elkargoari eskatzen diote lekuan lekuko egiturak sortzeko. Departamentu eta eskualde mailako egiturak askotan urrun gelditzen zaizkielako. Han ez ginen entzuak. Ez ginen entzunak eta mespretsu gisako zerbait ere bazen, minoritatean bai ginen, behaz gure ustez behar dugu lekuan lekuko laborantza defendiatu eta estrukturazioa hola baita, erri elkargoa hor baita, badugu zer egin eta instituzionek ere laguntzen alba gaituzte, hainbat hobe, behaz importanta da guretako eskualegi untan ze pizu dugun ikustia, instituzioak oardizten, gure autetxeak ere oardizten, eta lana horren araberan ekarginezan eskualegi untan laborantzak bere aparteko proiektua ukandezan eta hortan ELBen gainatuko da. Mila 1981 bost lagunek Ipar Euskal Herrian kalitatezko lan iraunkorra sortzeko ametsarekin sortu zuten Alki enpresa, fase eta erronka berri batean sartu da, Larresoron eraiki duen eraikin berri eta berritzaile batekin. Orain dugu erronka baino gehiago ambizioa, garatzeko ambizioa, lanpostu berri batzuk sortzeko ambizioa, eta gure jakintza, produktu eta Alki pixka bat proiektua ezaguztaraztea. Lapurdiko kooperatiba ertain edo goi mailako altzari hornitzailea da egun. Gure zifraren euneko 70 Frantzian egiten dugu, 30 atzerrian. Helburuetariko bat da berritzu pixkat orekatzea hori. Eta gure aplikazio eta proiektuak biziki zabalak izaten aldira. Aipatzen dira izardun jatetxe batzuk, baita gira ere hemengo edo lokaleko edo zein ostatu txiki batzuetan ere. Gure helburua da deneri hitz egitea. Inguru giro eta energiaren ikuspegitik ere optimizazioa izan dute helburu kabi berrian. Gure produktuan ematen dugun atentzioa orain arte materialari kasu eginez, material kantitateari kasu eginez. Hor, eraikuntzarekin zen produktuentan dugun atentzioa ezartzea bastimenduan ere bai. Hala nola, isolazioa optimizatuz, tailer eremuetan ez dute berogailu edo aire giroturik beharko, argi naturala albeste probesteko neurriak hartu dira eta etorkizunean. Gainean dugun azalerarekin, hemen kontsumitzen dugun energia kopuru berdina sortzea. Beraz hori izango da bigarren fase batean. Gertutasuna ere lortu nahi dute, beren esperientzia partekatu eta horretarako, asteartetik larun batera 9:00-etatik 5:00 irekia egongo den showroom eta denda bat sortu dituzte.
Showroomean aurkitzen aldira gure hainbat aplikazio, azkenan, gure produktuak ilustraturik, eta dendan nahi izan dugu ez alki produktuak baizik goraipatu edo salmentan ezari, baizik eta Euskal Herriko bizkat hainbat jakintza, den bila joan gira, kultural edo jakintza banatzaile gisa ere bai, nahi baitugu posizionatu. Etorkizun hurbilan amets edo naia. Leku hau bizi leku bat izatea, denek ezagutzea produktuen gandik, espirituaren gandik, dendatxoaren gandik, bizkat barnerun sartzea produktu ez gain, biztan da hainbat proiektu egitea munduan zehar ere argiki eta garapena segituz, enpleguak sortzea. Ezkenan lehen helburua beti gauzatzea eta segitzea. Eraikin berria Leikbar Seinurin arkitektuak diseinatu du eta barne diseinua berriz Jean-Louis Irazokiren estudioaren esku egonda. Jean-Louis Irazoki diseinatzaile azkaindarra eta bere estudio eta taldea izan dira Arkiberriaren barne antolakuntza diseinatzearen arduradunak. Gaur egun garrantzia handia duen elementua, baina ez da beti hala izan. Oroitzen ez nire gain hasi nintzelaik, enpresen bisitatzera joten nintzela, eta design, ez egiten zertzen ere batzuek. Ni joan naiz bisitatzea tola atea joka, janez, gauzak berritzen algi dituzke, teknikoki, estetikoki, eta pixkata argitu iten zean. Eta pitxaka ala ere, gara jartan baziren janiko, azpeitian nahitu naiz asku erekin, eta horiek ezagutzen zuten diseinuaren mundua, eta joiten ziren ferietat Europa osoan, baina beste enpresa txiki batzuek ez zuten ulertua oraindik, gauza importantea zela merkatua zabaltzeko irekitzeko. Aita Zurgina eta ama Dendari eta Jostuna umetatik sorkuntza edo elementu ezberdinekin inguratua egonda Lapurtarra. Eta biek bazuten horrelako gaitasun bat objektuetan gauzak egiten. Orduan ez dakit hortik abiatzen den ere bidea, baina gero eskolan sartzen naiz. Lizeoa ez zait bat ere gustatzen, pasatzen nahi gauza tekniko batea, eta bulen hartzen haute, bule eskola, Pariseko eskola polit bat, barne arkitektura ikasten dutana. Eta hortik joiten naiz Madrilera, diseinua egitera, eskola experimental diseinu Madrilekoa. Atzerrian ibili ostean Euskal Herrira itzuli zen betidanik argi baitzuen hemen lan egin nahi zuela. Hemen egiteutelaik da, nire iparaldeko naiz, baina ulertuan nuen, hemen mugaren bi alde horiek batuz gauzak egiten algin nituela. Eta suertea ondia izan dut, hastapenean, zokoa enpresa da, endaian dena, baina parte batzu egiten zituztenak Gipuzkoan, beste batzu Bizkaian, eta ezotu ditut Patxinoblia olako jendeak, eta horrek gogo eman hau, bat diseinu egitea, baina baita ere gure aktivitate ekonomikoa hemengoa aktibatzea. Hastapenean abertzaletasunatik ere heldu da. Ezagutu ditudan jendeak, bazuten enplegu industriala sortu turismotik eta eraikuntza mundu edo immobiliario hortatik urrunduz. Zenta iparaldean ez genuen, emanzagun Lapurdin etzen Gipuzkoan den aktivitate industriala lik. Eta beraz, nire interesatzen zaiten parte hartzea mugimendu hortan ez. Eta ari horri tiraka hemendik proiektua ere sortu zuen. Euskal Herrian egin diren produktu edo sorkuntzen berri ematen duen liburu eta erakusketa. Diseinuari dagokionez, azken urteetan jendearen kontzientzia zabaldu edo edatzen ari dela uste du. Gaur egun denek badakigu gauza gero eta zainduak bat dela, prezioak ere importantea dela definitzea, maila definitzea, koherentzia enpresa batean. Zenta guai arte egiten zen, baina mezuen eta koherentzia etzen hain argia. Hortaz, pitxeka ere ohartu naiz, diseinua aipatzen dugu, baina guk integratu dugu koherentzia mezu guzietan. Objektua gauza bat da, enpresaren baloreak beste gauza bat da, eta komunikazioa beste gauza bat, baina gauza horiek guztiek gaute ahal bezain koherente eta garbi. Batzuek uste dute diseinua dela gauza bat marraztea, edo marrazkiot egitea, baina ez da hori. Diseinua bide gurutze batean da, nun hartu behar den elementu desberdinak integratu eta osatu.
Alde batetik behauzu merkatua, ezautu behauzu zer den merkatuan, zer egin den ere historian, nora aldatzen ari den, hori gauza bat. Gero behauzu jakintza edo ze gaitasun dugun ekoizteko, eta azkenik dirutza. Ze diru dugun proiektu hori egiteko. Orduan bide gurutze hortan geha, eta elementu guztiak integratu behar dira, eta zerbait sortu. 59 urte bete berritan ez du erretretan pentsatu nahi, eta egindako ibilbideaz, oraindik ez duela gogoeta sakonik egin aitortu digu, baina erreleboa egon badagoela uste du. Baina ustez bada gazteak hortako konfiantza sortu behar da. Konfiantza beharrezkoa da. Euskal Herri osoan konfiantza hemen egiten aldugula. Ez du egan nahi, ez dira Txinara edo Ipar-Amerikara ikasketen egitea joan behar, baina egiten aldugula. Gauzak sortzen alditugula, gauzak berriak egiten, hori bai, duritzen zaite biharko bidea dela. Konfidantza eta tradizioaren enbor horretatik sortu daitezen aldaska berriak ere. Atzar bale elektrotxarangaren giroarekin amaituko dugu gaurko saioa. Berriki makean jo zuten Palestinaren alde antolaturiko egunean eta itsaso inguruko musikari hauekin beraz, gaurko agurra, bihar arte!